Arratsaldeon Ola Berriatik gaurkoan estreinakoz lauterdiko txapelketari hasiera emateko prest, bi pilotarik beroketa lanetan. Lauterdiko txapelketa aurten, dos pilotan beste erronka nagusitako bat izango da. Guain arte, dos pilota sortu zenetik lauterdiko txapelketaik ofizialik behintzat ez da jokatu, bai egia dela, San Fermin torneoan lauterdiko txapelketa sartuta ginula, edota bertso pilotan ere modalitate hontan aritzen gala, ez? Baina, txapelketa bere osotasunen lauterdin, hau izango da lehen aldiz ospatzen dela, eta, gogoakin, ez? Ematen duen txapelketa honek, eta nik uste, pilotarik gogoz hartu duela txapelketa, ikusiko du, entrenamentutan ematen nahi dien maila kantxaratzeko gai dien txuriz jantzitare, eta ilusioz, ez, txapelketa honei ekiteko, gaina egie da, jardunaldi asko izango diton txapelketare badela, bi zatitan ongi banatu da ona, lehenengo ligaxka fase izanen da, ligaxka fase hortan pilotarik bi taldetan banatuta daude, atalden Iturriaga, Larramendi, Aranburu eta Orbegozo, betalden berriz Agirre, Barrokal, Mujika eta Arrastia. Elkarren kontra ligaxka formatun jardungo due, eta hortatik bat eliminatu geldituko da talde bakoitzen, eta beste hiruk aurreako bidea ingo due. Eta aurreako bide hori, final laurdenak, final erdik eta final handie, Azkoitian izango die, Azkoitiako udalaren laguntzai esker, antxe izanen da azkeneko fasera kiorroi, eta final laurdenetan hortxe izango ditu ezain pilotarik batez ere Anemendiburu eta Leire Oskoz, ez? Talde buru die kasu hontan, San Fermin torneoan erakutsi zuen, ez? Maila haundin jarduten diela normalen lauterdin, oso ongi moldatzen dien pilotarik, eta finalearra eskaini ziuten lauterdiko San Fermin torneoko final hortan, eta beraiek final laurdenetan egongo die zain. Eta hemen, ligaxkan bestek lanen segi beharko final laurdenoik erdi etxinaien. Eta hoxe, gaurkoan zen horgei jauka ikusten ditunez. Azteko lehen partidu hontan, pilotarik ja azken beroketa lanetan, eta hor ikuskoitu aurrez aurre, Natale Aranburu eta Olatz Ruiz de Larramendi. Elkarren arteko leian berri ezin du eman, ez? Esan duen bezala lauterdiko txapelketa berri da, San Fermin torneoan Natale bai ikusi ginula lauterdin jokatzen, baina Olatz kasu hontan ez, Olatz gaina Argentinan eona da, eta beretzat aurreneko txampa izango da, egie da bertso pilotan lauterdin ikusi dula jokatzen eta bere doainek ere erakutsi izan ditula, baina elkarren arteko norgehiagokan emaitzik edo referentzik ez daukegu, ez? Hau izango da lehen aldie elkarren kontra jarduten diela, eta partidu irikie aurre ikusten da, aurrelari bat, atzelari baten kontra, beti esaten da ez, batez lauterdiko modalitaten aurrelarik abantaiatxoa izan dezakela ez, batez saketik hobeki moldatzen galako normalen aurrelarik, eta gero errematerakore abilezie normalen hundigoa izaten delako aurreko kuadroitan ez. Ikusiko du Natale horra aurren bukatu nahien, eta Olatzen lana izango da Natalei eustea. Prest pilotarik, epaien lanetan juxe aldaregia, eta gaur ikusten da botillero lanetan bakoitzek bere atxek ekarri dituela, beti esaten du ez, konfiantzea handia izaten dela kasu honetan gurasoan gan, eta gaur hortxe, aulkin beraien lana iteko prest, eta pilotarik gogoakin, lehenengo sakea Olatzei egokitu zaio, eta garrantzitsu izango da sakeze alik eta mingeiena itea. Prest Olatz lehenengo sake hortarako. Ona sakea, 5 kuadro ingurutik, Natalek bikain errestoan. Atzea Olatze, gerri jota, Natale 4 kuadro ingurutik, pilota ietxi, Olatzek bipareta, eta ez da bolekoa izan pilotaka da hori, hor, Olatzen autu izan da ez, bigarren pilotaka dain ja jokaldi egitea, Natalek pixko pilota ietxi donen, etzen bipareta txarra, eta ozta atera da hor zabaleko arrasto hortatik kanpora, baina Natalentzat lehen tantoa eta sakea eskuratzeko aukera.
ongi baztertutako sakea, eta Olatzek ezin eraman, ez? Horre, bueno, Olatzek berak uste baino geixio gelditu da pilota hori. Lautalek ezkerparetan ongi sartu duna, eramateko pilota zen, baino Olatzei pixkat motz gelditu zaion pilota. Bi eta huts, Natale aurretik. Erdi-erdiko sakea, Olatzek bikain atzeratu, Natalek ezkerraren bila, Olatzek ireki, Natale hor pilota jesten hasi da, eta bueno, txapazpira ez, biek igual hasira hontan ba presa dexentekin, tantoa bukatzeko pilotak da oso laburrek joz, erasora jotzeko baliatuz, eta hasira hontan ba bueno, azkenen normalen egokigoa izaten da ez, pixkat pilota lekura egokitzeko ba, tanto batzuk luzexio jotzea, pixkat geixio pilota kada geixioko tantoak bilatzea, baina egia da basera azkarra eman diola bi pilotarik partiduri. Olatzeke, erdi-erdiko sakea, Natalek, hor indar gutxi xamar eman dio pilota hori errestatu alizateko. Eta, bueno, hasiera hontan tentsioaren abaritzen da kantxan ez. Aurreneko aldiz beti modalitate bateiek iken dio zonen, eta txuriz jazten zanen, ba, bueno, beste sentsazio bat izaten da ez, entrenamentutan. Ba, errexago iken die lanak, baina txuriz jantzi eta kantxaratu behar duzun hortan, ba, presio hori eta tentsio hori nabaritzen da, eta beraien aurpegitan nabaritzen da hori gaurkoan. Sakea hor bai, ozta izan da iruko arrasto hortan. Ontzat eman do epaiek. Natalek luze. Olatzek jaso. Ezkerrakin bikain iriki. Natale sotamanoz bildu. Olatzek berriz ongi zabaldur. Bikain Natale boleaz. Beste pilotak adaumat Olatzek. Boleaz ezin. Hor oso ongi jokatu Olatzen aldetik ez, ezkerrakin bikain irkido pilota, asko eman dio pilotari, eta Natale hor saiatu da airez mozten ez, pilotaren ibilbide hori, egia da atzera joateko aukerare bazula, baina bueno, boleaz eta sotamanoz saiatu da, eta azkeneko hori baia pasatako pilota zenez, ba, ez do eramateik izan. Olatzek indarrez, bost erdin gurutik, Natalek jaso, Olatzek moztu, Natalek dejada txokoan, Olatz iritsi eta bipareta. Eta hor Natale ba pixka presaka ez, aurreko jokaldi ona izan da, Olatzei kosta zaio ez, hor iristea eta bueno iritsi denen ozta bipareta bota do. Eta nik uste Natalek hor argi zabaletik zabalea jokatu nahizula ez, luze jokatu nahizun jokaldi hori ongi manaiatzen do normalen eta jokaldi horrekin, baina ez da eskun bat ere sartu eta 4 eta 2 momentuz Olatz bera aurretik. Ongi ezkerpareta bilatuz, Natalek arrestona, beste aukera bat Olatzentzat, oso ona pilotaka da, 4 kuadroen gurutik Natalek jaso. Olatz berriz hor 4 erdin gurura jokatzen, eta Natalek, bai, eraman ozta, eta hor gaizki jarri da Olatz bera ez, egia da pilotaik ez diela errexak izaten, hor Natalek ba, justu eramandako pilota izan delako, itzulika iritsi dena, eta hor bai, uste baino botea kaxkaragoa indio Olatzei eta ezin izan do eraman. Nataletzat ba, bueno, berri hona sakea berreskuratzea eta 3 eta 4 momentun markagailun. Natalek 4 kuadroan botein, sakea erdi-erdikoa nahiko motza, Olatzek bikain erantzun. Natalek eatzea. Olatzek zabalen dejada saiakera, Natalek bikain bildu. Olatzek ezkerrez eraman. Ez, epaiek txartzat eman du, ozta ezen oire ez, hemendik ia barrun izango zen ematen zu, baina igual baliteke ba hor eskuineko arrastoan gainen inizan da potea. Eta bueno, tantoa Natalentzat eta 4 markagailun.
Sake Natalek, hor txostan bile, Olatzongi moldatu da, ezkerrez jarriko da Natale, bikain iriki, Olatzek eraman, eta tanto horre, bueno, merituz ez, eraman duen pilota, egida Natalek osongin dula jokaldie, oidun bezala ba osongi zabalduz, baina Olatz erne onda, eta hor, bueno, pixkat efektok engaina eta zaio gero zabalen indun jokaldie, eta tanto ona Olatzen eskutik. 5 eta 4, Olatz aurretik. Hor pixko bat, bueno, atxedena eskatu dola ematen do Natale berak, baliatuko du ez, hasierako tentsio kentzeko, pixko botilerokin hitzeiteko, azkenen, bueno, hasierako sentsazioak ere garrantzitsuk izaten die, marka gehiun oso berdinduk dizte, baina, bueno, hor, elkarren animoak aitu, botileroa pixko bat kasoin, batzutan kaso, beste batzutan ez, azkenen beti komentatzen du hor zaudenen tentsio hortan zaila izaten dela ez, zure burukin ja nahiko, bueno, bai, gerra izaten duzula partiduotan, baina, bueno, garrantzitsua da beti botileroan figura hori, eta ikusten da ez, buru belarri bi botileroak horrai diela lanen, eta, bueno, ikusiko guzen maitzen maten duen geldi alditxo honek. Pilotare berdinekin nahi die momentuz, hasiera hartan Olatzek atera duen pilotakin, ematen do biei gustatzen zaion pilota dela, eta guain epaiek galdetu dio bazpare Olatzei pilota berdinekin segitu nahi duen, baina bai, erabakie alaxe izan da. Sake oso na Olatzena, bikain Natale errestoan, Olatzek pilota etxi, Natalek eraman, Olatzek berri zeharki zabaldu, zabaleko arrastoan bile, ongi Natale biltzen, ongi Olatz, hor gerri-gerrin jota, aukerako pilotek utzi gabe, Natalek eman, Olatzek bikain, Natale boleaz, dejada txokoan, Natalek ongireki, zabalea Olatzek, Natalek bikain bildu, ongi Olatz berriz ezabalduz, Natalek zabaletik zabalea, dejada zabalen eta oso tantona ez, bikaine ikusi duen tanto guzti esango nukenik ez, batzuk erasoan hasieran gero bestek erki defendituz eta ikusten da ez, gogotxu etorri dela bi pilotarik eta hau tanto oso politia ez, Natalek hor zabalen jokaldi oso nahi do, eta Olatzen erantzunez da gutxioko izan ez, hor dejada zabalen ozta gainen izan dena eta bikaine egesan lortu duen jokaldie. Olatzek erdi-erdiko sakea, Natalek ongiraman, guain eukiko pixko eta erasora pasatzeko, bikain etxidon pilota eta hor bai ez, hor mine egiten da, azkenen hankata jokatuz eta horrek ikusita ez, bakoitzen doainek zeintzuk dien, bueno, hor gehiago kostatzen zaio ez, gehiago makurtu behar da, indar gehiago manbartzai hor pilota horrei altxatzeko eta oso jokaldi ona Natalen eskutikoa pilota hor jestea. Oso pareko partidue, momentun 5 eta 6 Natale atzetik, baina bueno, ikusten da ez, pareko dila, ikusi beharko da batez partidu erditik aurrea fisikoak zer ikusi ere eukiko dolako ez, lauterdi nahiga, buruz buru ega, atxedenerako tarte txikie dau, eta bueno, ikusiko nola erantzuten duen bi pilotarik. Ozta pasada hori hiruko arrastotik, bikain ezker horrekin Olatz, berriz pilotai etxi eta goengoan bai ez, aurrekoa ona izan bada goendik eta hobea asko arriesgatuz txapagaineko bikainen Natalen eskutik, horre iziztu bizin atea zaio eta gaina txapagainen nola erorita, bueno, nik uste berak nahizuna, baino goendik eta hobeki atea zaiola eta ezinezkoa zen Olatzen zatez. 6 marka gehiago. Sake ona, ezker pareta ongi bilatuz, Olatzek bikainatea, Natalek atzeatu, gerri-gerin jota, lauterriko arrastotik Olatzek ongi eraman, Natalek berriz bikain etxi, Olatzek jaso, beste aukera Natalentzat, berriz ongi etxi, Olatz bere buru botata eraman, pilota zaiezen eta bikain Natale hor. Tanto politek eta onak ikusten ez, guain Natale pilota gehioi etxiz eta Olatzeri horre
defentsalanen gehiago behartuz, oso pilota zailera mando horrolatzek ez, baina gero bikain baliatu do Natalek tanto bikain lortzeko ezkerrez oso ongi pilota irekita. 7 eta 6. Hortxe atzetik ibili da bitantoz, baina guain, bueno, sakea berreskuratzekin batea aurretik jartzea lortu do. Sake ona, ongi olatz, errestuan bikain hasieratik. Natalek atzea, guain eukiko dolatzek agintzen hasteko aukera. Gerri jota, lauterdiko arrastoa berta zeuke baino ongi. Bipareta, Natale iritsiko da, hor zabaletik zabalea bikain. Eraman olatzek, beste aukera bat Natalentzat, txokoan. Eta hor nik uste txokoan indon jokaldi hori, berak Natalek txokorago naizunez, jokaldi hori izatea, baina hor gero azken momentun pixka zabaleratu da, eta ezin izan do olatzek eraman. Nik uste guain pixkate Natalek eramaten dula aginte makil hori ez, eta olatz defentsalanen dabilela, alde batetik beste ibili behar izan do azken tantotan, defentsalan handi erakutsi, eta pixkat betegoare ikusten da igual ez, azkenen erasoan dabilena beti lasaiago harinxio aritzen da, defentsan alde batetik beste bazabiltze rexagoa da betetzea, eta garrantzitsu izango da deskantzuk eta atxedenak ere ongi kudeatzea. Sake ona Natalek, eta hoi bai ez, zuzenen sartutako sakea, hor boster dira ezkerpareten itxatxitako pilotakin. 9 eta 6, eta irutantuko aldetxoa, partidu erdi izateko, abantaia txikie da, baina egia da, atzetik aurreako bide indula, eta sakeare bere esku izateko, garrantzia daukela ez, bakiu lauterdin, eta batez buruz-buruko lehietan takadaka joaten diela partiduk, eta sakek zere ikusi haundie izaten dula, eta guain Natale hori ongi baliatzen nahi da. Ezkerpareta asko joz, olatzek ongi jaso, luze Natale, olatzek piskatireki, berri zeharki bildu, olatzek jaso, Natalek aukerako pilota, txokoan deja da, olatz justu aiatu, eta hor zabalea guain bai ez. Azken tantotan nik uste Natale nagusi dela, batez saketik minik zarren bigarren pilotakadare oso aurren gelditzen zaiolako, eta hor moztuta mine iten nahi zaio ez, eta gero naiz eta olatz defentsan alegin du, gero aukerako pilota gelditzen zaio Natale, eta oso ongi moitzen nahi da guain pilota. Eta olatz, inalak iten nahi da, defentsan ongi da, baina egia da, aginte makillorik entzea, guain kosta iten nahi zaiola, ez? Saketik, bigarren pilotaka da hori aurren hartzen dulako. Ea guain, atxeden aldi honekin pixkat rekuperatzen den, eta tanton baten, hoxe, beharko luke, ez? Bera, agintzea pasa, berriz indarrez erabili pilota, eta hori lortzen badu eta sakea berreskuratuta, berriz hurbiltzeko aukera eukiko dut, eta oso garrantzitsua da, oseitzea ez, bukaera arte lanen. Eta Natale berriz, bere aldetik gauzeko oso ginez, hasieran urdurixio ikusi du, pixkat presaka igual bere erabakita, baina gero sake hartu donetik gauzek burukin ongi iten, eta pilota oso ongi moitzen. Gero, ligaxka izatek ere aukera ematen du ez, egia da ez dela hil edo biziko partidu guaindik ez behintzat, final laurdenak arte, hori behintzat ekiditen da ez, eta ligaxkan, margen hori badaukezo pixkanaka txapelketan sartu eta lanak hobeki iten saiatzeko, baina puntu oro da hemen garrantzitsu ez, irabazten bazoia puntu bat lortzen dozo eta baliatzen dozo ez, konfiantzarako, eta zergatik ez sailkapen hortan gero gauzek errexaxio izateko. Natale sakera. Sake ona berrize, hor olatzek eraman, pilotaka da aukerakoa Natalentzat. Hor berriz ezkerran bile, olatzek pixkatireki, Natalek berriz pilota etxi,
Da hor, kostatzen nahi zaio olatzei ez, egia da, bueno, igual Natale berak ongi irakurri dula partidu ez, hor gehiena kostatzen zaiona igual olatzei hortxe makurtza da, oso, bueno, beso luzea da, indarrez ibiltzen do pilota, baina egia da, bueno, makurtzen, geixio, gutxixo ikusten dula olatz bera, zuzen jotzen duen pelotari da, eta, bueno, Natalek hori ongi baliatu du ez, azken tantotan pilota asko jetxiz, eta hori behartuz ez, hanketara jokatu eta mine egiten. Ongi bildu bainokiko daukerako pilota, hor Zabalea dejada ikia joan da, baina ez zaio atera ez, horra hasieran egia da Zabaleko dejada horrekin olatzek asmatu dula, bi dejada onak ikende ikusi du, baina guain pixkat igual presaka ez, zakitnik pixkat bete den hor defentsan ibili behar izan duen tantoitan, eta bueno, hortik atera nahi hortan, bueno, tantoa azkar bukatza joan da guain. Eta nik uste, bueno, latzen kasuan baliatu beharko lukela berak duen golpe hori ez, bi pilotaka datan, ia kantxatik ateratzeko gaitasune badauke, leheno hasieran ikusi duen bezala atzeak ateratzen zula Natale, eta hortan saiatu beharko lukela iruditzen zait. Olatzek eraman. Eta hor, bueno, Natalek aukerako azeuken ez, goain arte ongirekitzen edo txokoan usten ikusi dutan nik uste goingoan dude berak indula ez, bi aukera zeuzken, eta txokoan edo Zabalen utzi eta behin eta berriz esaten duna ez, behin pentsatzen hasten bazazein behar duzun, normalen beti bera joaten da ez, eta nik uste goingoan Nataleri hori pasa zaiola. Eta bueno, aukera polite olatzen zatez, behintzat sakea berreskuratu, saketik minein eta berak bere aukerak baliatzeko. Erdi-erdiko sakea baino indartxu, seietik bikain Natale, ezker paretan sartu, zerrestua bikaina izan da, baina aukera Natalentzat, ongi luzatu, olatzen bikain iriki ez, hor, bai, etzen jokaldi bate erresa, olatzek indun hori, hor paretera sartu ez egon, eta nik uste Natale berare zusten hartu dula ez, ezker zehar bikaina izan da, Natale berak sinatuko zulkena aurreko tantoan, eta bueno, tanto osona olatzen eskutik. Olatz horre espadarapo pare bat bere tokin jartzen, eta guain txe pasadio Natalek pilota eta prest. Olatz bera, sakerako. Erdi-erdiko sakea, Natale pixkat erorintzaio, pilota asko eroriko da, eta hor, bai, berriz ez, horre ez dio jarritzen osongi ez, eta ez da erresa horre bintzat erdi utxeiten ematen zaionen pilota asko erortzen da ez, erneon barra da bote hortara, eta horra izaio gehiena kostatzen ez, bestela bueno, defentsan ongi ikusten du, baina horre azkeneko pauso hortan pixkoa kostatzen izaio pauso hori ematea, eta esan duna leno ez, atzelarik hor zaitasun gehiago izaten dula normalen, aurrelarik abantaiotxo hori badula ez, beti hor aurren jokatzek eta pilota bita jartzen ohituta gaudelako, eta atzelarik berriz bueno, lan berritan ibiltzea delako. Ongi olatz, ezkerrakin, luze, berriz ezker horren bile, bikain olatz, luze, Natalek berriz oso ongi jaso, latzek ireki, berriz ezker pareta bilatu, zolatzek eraman, Natale bikain iriki, eta tanto horre oso ongi da moitzen ez, horre txokora bideratzen duen hortan atzerak ateatzen du olatz bera, horre aurre xamarren itxoiten dio, eta eramanten badore pilota hori, gero hirugarren hori aukeran gelditzen zaio Nataleri, eta oso ongi da guain pilota mugitzen. Eta olatz hor, bueno, ezkerrakin nik uste ongi dela, pilotari ematen nahi dela, baina eskuinekin baliteke hor arazetxon bat izatea, pilotan bat sartu izana, guain espadarapo deixentei hartzen ikusten dulako eskuin esku hortan, babestu nahien, eta bueno, baliteke hor pilotan bat pixkar sartu izana, tanton baten, eta zailtasun gehiago izatea eskuin horrekin.
14, Natale Sakera. Hor bai, hor txosta jo dio azken momentun, olatza hasieran preste honez, erresto hori ezkerrez iteko, jagorputze jarrita zeuken, eta azken momentun txostin dion hortan erreakzionatzeko aukeraik ez dauki. Serio hemen Natale ez, oso kontzentratuta ikusten da, oain ikuste bere aukeratan sinetxita, berea zuzen eta txukun inez, eta bueno, arkagaiun dauken aldetxoak ere aukera hori ere ematen dio ez, momentuz lan hortan seitzeko. Eraman Olatzek, Natalek bikain moztu, Olatzek jaso, Natalek zabaldu, Olatzek ongiatzeatu, iruterdik kuadorren gurutik Natalek eraman, baino pilota hori erorintzaio, nahiko Olatzek eraman da, beste aukera bat Natalentzat, eta tanto. Hortxe dago alde hori ez, guaine ongi moitu do pilota Olatzek, azkeneko ezkerrekin erorintzaio pilota hori ez, eta erortzen den oitan, zaie da pilotaik eramatea, atzelari izan dago indiketa zaiegoa ez, eta eramaten nahi da askotan pilota zaioik, nahiko egiten do, baino egia da, gero, bete-beten gelditzen zaiola Natalei azkeneko pilota hori errematatzeko, eta hor zailtasun gehiokin ikuste gulatze ez. Berriz txostan bile, eta sosake ona, hor nik uste Natalere horren bile jokatzen nahi dela guainez, ikusten dore ezkerrakin oso erresto onak indizkiola Olatzek, eta guain txosta bilatzen dion hortan asmatzen nahi da ez, beti komplikatu da pilota eta ongi jartzea, eta Olatzeri bi sartu dizkio gisa bere. Sakiona, Olatzek eraman, ongi atzeatu Natalek, Olatzek bikain restatu, dejada txokoan, eta oso ona ez, hor Natale guain konfiantzakin, pilota oso ongi moituz, bere lana bikain inez, eta pixkat Olatz guain azken txampontan bere saren sartu da ez, hor nahiko urren uzten dionen pilota, gero ezinatea jokaldi oitara ez, eta hor aurren zailtasun gehiokin ikuste eskuineko eskubi horrekin konfiantza pixkoare galdu dula, ez dio golpea behar bezala askatzen, eta eskuin horren beharra badauke ez, pilotakada baten agintzea pasa dezakelako Olatzek bere golpe horrekin, baina gaur etzaio eskubi hainbeste funtzionatzen ari. Pilota eraman, aukerako pilota Natalek, ongi zabaldu, eta tanto, ez, horre saker ematen mineiten tartekare Natale, hor sakera gaizki jarri da Olatzez, ezkerrakin beharren eskubikin eramando, eta hor Natalek ez du barkatzen ez, hor songi irikido pilota hori, eta guain gainez hartuta, bere lana bikain inez, eta 19-8 jan ikuste markagaiun zulo hundie irikidula, eta Olatzen zatatzetik lantzaiek ez, partidun sartu berriz, eta sakea berreskuratu beharko luke bizkoat aukerak izateko. Eramen Olatzek, berriz bikaine Natalek, horrezkerrez indun jokaldi hoi. Funtzionatzen nahi zaio ezkerra ez, horre asko asmatzen nahi da, arrastoak ongi bilatzen, indarra hundiz irikitzen do gainea, eta oso zaila da pilota horta iristea. Eta, Olatzen lana hor saketik behintzat gehiok kentzen saiatzea ez, bestela badaki ulautardin da buruz buru, aurreneko pilotak adakin ez bigarrenak imamina hundi inditekela, eta hor garrantzitsua dela errestoan pilota alik eta luzen nahi hartzea. Horrez tosmatu eskun sartzen, eta 21 konturatzeako Natalentzat, eta lehen puntu eta garaipena eskun Natalentzat. Natale prest, azken sakerako.
berriz ezker pareten, ongi olatz. Hor aukerako beste pilotak bat, jetxi berriz. Ongi olatz, baina ikusten da ez, hor esku ez hola behar bezala sartzen, pixka gehixio eman bertzaio pilota horrei agintzea pasatzeko eta eskuinekin nik uste ez ziola pilotari gehiegi askatzen. Hor Natalek partidu bukatu nahi izan do Zabalen indako jokaldi eder horrekin. Eta bueno, ozta izan da, baina txapara bete-beten alde indio jokaldi horrek. Eta 9. tantoa olatzentzat. Sakera olatz. Ongi pilota hori ateratzen Natale. Ezkerretik, horrero eringo da berriz pilota, ongi altxatu do Olatzek. Zabalea, ibilingo da pilotari, ongi bildu berrize. Eta hor berriz jesten hasi da, eta bueno, guain jarraien bitxapa ez, batzutan nola izaten da. Arriesgatzen hasten zanen, bueno, txapare hortaxieko dago, eta guain bitxapa jarraien Natalek. Baina egi da hor ikusten dela ez, Olatzen ikuste eskuin horrekin sufritzen nahi delazken tantotan, agintzea pasatzeko dauzken pilota horietan, ez da eskue behar bezala sartzen nahi ez, indar gutxikin ematen dio pilotai, eta minein balin badezake Olatzeko eskuin horrekin da ez, oso golpe zitala daukelako. Errestona. Hankata Natale, Olatzek Zabalea, Natale bikain bildu, Olatzek luze-luze, Natalek ezin gehiagi bildu, hoi Olatzen pixko motz gelditu zaio. Eta bueno, 3. txapa segidan ez, markakoa izango da, zaien ikuste partidu baten, hirutan txapa jotzea ez, bueno, bitan bi jokaldi izan die hortxe txapara alde indionak, eta goengoan erdi eskapadare txapara ez. Eta bueno, horrek aukera eman dio behintzat Olatzei 11. tanto egiteko. Eta ez da txarra ez, ligaxka dela esan du, baina alik eta tanto gehien egiteare garrantzitsu da. Gero horre tanto aberaxak ere zer ikusie izanen da, orduan bueno, alik eta tanto gehien egitea komeni Olatzen zat. Hor luze eta beste txapa bat, bueno, azkeneko lau jokaldik lau txapa izan die, eta bueno, garaipena kasu hontan Natalentzat, 22 eta 11 ikuste Natale bera gehiago izan dela ez, Natale partidu ona jokatu do, bere aukeratan sinetxi, pilota ongi moitu, hor 22 arte serio, bere lana ongin eta bere aukeratan sinestuz, eta nik uste Olatzek partidu erdi arte eutxi dula ez, hortxe bere aukerak neukitola, hasieran oso ongi ikusi du, hor ezkerrakin ongirikita, lanak ematen zione hor ezkerparetan pilota sartuz, baina egiedan ikuste erditik aurrea pixkoat sufritu dula eskuin esku horrekin, ez zion behar bezala golpea askatzen, ikuste pilotan bat sartu zaiola eta arazon bat izan dula eskuineko esku hortan, eta bueno, oain ikuste eskurire behitzen ziola ez, berak nahi baino gehiago sufritu dula, eta holaxe da ez, Lauterdin gorra da, buruz buruko bada, azkenen ez da biinaka bezala ez, beti ondoan daukezula lagune behintzat partiduri aurreiteko, eta bueno, partidu polite eskaini dute bi protagonistak, eta Natalei zorionak hemendik lehenengo puntue poltsikoratu dulako. Jarraien pilotarin deklarazioak haituko ditu, bueno, ze kontatzen diuten ze sentsazio daukean bi pilotarik, eta bueno, ze sentsaziokin dabiltzen, bitarten bueno, hemen beroketa lanetan ja ikusten du Naroa Agirre bera, bigarren partiduko protagonistetako bat, Gorriz kasu hontan, ikusiko Naroa bera, bueno, nola moldatzen den Lauterdin, bertso pilotan ikusi duta oso lan txukunek indako pilotarie, eta hemen bueno, Maite bera ez, izango da berrikuntzetako bat, nik uste Maite Lauterdin ikusteke gaudela ez, oainik Maite ez dula Lauterdin jokatzen ikusi behi da partidu asko ikusi dazkiula, baina Lauterdin jokatzen ez du ikusi, eta ikusiko du gaurkoan ez, gogotxu zeon txapelketa hontan
berak esaten zunez, aukera gutxinetariko bat izango zula txapelketa hau jokatzeko, animatu da, eta ze joku erakusten diun Maitek. Eta, nik uste prest hor protagonistak, eta segidan beraien sentsazioak transmitituko ditu. Zorionak, Natale. Eskerrik asko. Hasieratik nik uste ongi sartu zala partidure, zure aukerak bazinekin nondik etorri zitezketen, ez? Pixkoat hor pilota moitu eta hor hankata jokatu eta batez asko jetxiz, eta nik uste gaurkoan asmatu zula. Bai, hasieratik saiatu naiz pelota gehiago jaisten, zeban egin behakin peloteon eneukela gauza hondik itzen, da, pelota moitzen eta ondo. Horre saketik gero nik uste asmatu zola, igual zuzenen etzinun tanto egiten, baina gero bigarren ere pelotak oso aurren gelditzen zitzaizun, eta gero errematen gaurkoan ongi asmatu dozo. Bai, saiatu naiz hori, sakekin nuna arrimatzen da, naiz da igual tanto ezin, nahi gero igual bigarren pelotak erresago jartzen, eta ondo. Txapelketari hasiera ona, ez da erresa ez, Lauterdikoa txapelketa berrie da, urduritasun hori beti hor dago ez, eta gaina bakarrik ekitzen zaio txapelketari, eta sentsazioak pentsatzet gaurkoan onak izan dila. Bai, guztua, azkenen banaka jokatzeare guztua baita zain nahi, da, egia da denboran ijola banaka jokau eta baneukela urduritasun puntu hori, baina guztua atzanakin. Zorionak, Natale, eta horren arte. Bai, eskerrik asko. Latz, bi zati nik uste izan dituela partiduk, aurreneko zati nik uste utzi diozola eta zure joku tarteka ateratzeko aukera izan duzula, eta bigarren zatin gehixo nagusitu dela ez, saketik, zuzenen igual ezain beste, baina bigarren pilotaka da, ongi moitu dula eta mina indizula hor. Bai, nik uste hasiera ona indu dela, baina gero, pixkat botarra batzuk egiten zuen pilotak, baita eskuko miakin nabil, eta partidutik atera naiz, eta berak goraka egin du, oso ongi jokatu, eta jakinit nola jokatu, eta ezin izan dut. Hori da ez, nik uste asmatu dola tarte baten pilota asko jesten zizula, eta hor, aurrelarintzat beti lan errexago dira, zelarik hor aurren gehixo kostatzen zaizue, eta gero igual bigarren zati hortan eskuko min hori ere pixkoan nabaritu dela. Bai, hori da, nik uste ez duela hain gaizki jokau, eskukin gaizki jokau inoiz. Hasieran ongi hasi naiz, baina gero pilota bat sartu zait, eta eskuak sartzeko beldurrekin egon, eta pixkat eskerrakin saiatu naiz ze egiten, baina ez izan dut. Rekuperatzea tokatzen da, takoik pixkoat moldatzea, eta egia da txapelketa berri dela, baina aukera ematen dula ligaxka formatu honek, aukerak izateko hemendik aurreare. Bai, da, berain urrengo partidura pentsatuz, eta bai. Osongi, venga, animo Latz. Hementxe protagonisten esanak, horxe, Natale pozik ez, alde batetik bere lanak ongin ditulako, eta beti gaina puntue lortuta konfiantza hori ere berreskuratzen duzulako, eta Lauterdin lehen aldiz agertze hortan, eta puntu eskuratzek beste jarrera batekin aterazten zaito hurrengo partidun. Eta Latz berriz, kezka gehixiokin ez, nik uste aurreneko zatin ongi ikusi dela, berak berea eman dula, baina gero, emine eukidula hor esku hortan, eta horrek eragindula ez, bigarren zati hortan okerxio ibiltzea, eta guain hoxe ez, errekuperatzeko tartea izango du, eta errekuperazio hortan zemuz moldatzen den. Hemen lehen esan duen bezala, bigarren partiduko bi pilotarik prest, beroketa lanetan, eta gogotsu gaude pilota partidu eure ikusteko ez, osotara berri izango den partidue, Maite berare sakatzen gutxitan ikusiko du nola moldatzen den hortan, eta atxeden txiki bat hartuko du berotzen aidien bitarten, eta minutu gutxi barru berriz zuekin izanenga. Laster arte.
Bueno, hemen gara berriz zuekin, bigarren norgehiagoka ikusteko irrikitan. Esan bezala partida osota berri ez, hau bai inongo momentutan ikusi ez duen partidu edela, lauterdin batez maite zulako sakula ikusi ez, komentatzen ibili gaba, maitek bida mileka partidu jokatu izan ditola, baina lauterdin bakar bat ere ez du ikusi jokatzen. Aurten, berak badaki ez, ja bere ibilbide profesional hontan azkeneko urratsak ematen nahi dela, azkenak ezakit esatea atrebitzen nahi zen, aspalditxo esan azeuken, baina ongi aurkitzen da guainik eta hemen dabil kantxatan maile bikain emanez, baina lauterdin jokatzeko aukera asko ez dula eukiko iruditzen zitzaion, eta gagoengoan gogotxu zeonez, proba iteko lauterdin abertzen muz moldatuko litzeken, eta proba gorra hasiera hontan ez, aurren Naro Agirre, eta Naro Agirre bai bertso pilotan askotan ikusi dula ez, lauterdin jokatzen, oso ongi jarduten do gaina, ongi moitzen do pilota, eta lantzaiek izango ito gaurkoan maitek, bi atzelarin arteko norgehiagoka izatek, hortxe igual arnaz gehixio eman dizaioke batez ere ez delako Naroa normalen dejadatan eta hainbeste ibilizalea, baina egida pilota oso ongi moitzen dula, eta batez oso harin mugitzen dela kantxan ez, pilota guztita iristen da, fisikoki oso ongi prestatutako pilotari edela, eta ikusiko zemuz moldatzen dien gaurkoan bi pilotari. Prest, Naroa. Erdi-erdiko sakea, maitek bikain jaso. Ezker paretara bilduz, Naroa ongi. Maite luze lauterdiko arrastuan bile, Naroare bai. Oso luze Maite. Eraman Naroak. Oso ongi Maite berriz lauterdiko arrastuan bile. Ongi Naroa hor boleak entzea joan zaio, Maitek ezkerrakin bikainatea. Jetxi pilota, Maite zabalen dejada, bikaine izan da, horre ongi atea izan bazitzaion zutik jartzeko moduko dejada, horre hiru terditik zabalea, txokotik indun jokaldie benetan ona izan da, baina gutxigatik txapara joan da. Eta, tanto ona ikusi du bi pilotarin aldetik Maite luze jokatuz, lauterdin guru Naroa izanez, Naroa oso ongi defentsan, eta bukaerako erremate hori gutxigatik txapara. Sake ona, ezker pareta bikain bilatuz, Maitek bikain atera. Naroa oso ongi gerri jota, Maite atzerak ateraz, ezkerrakin ongi Maite. Eta hor Naroak igual pilota jetxina izun pixkoat ez, Maite luze darabilki pilota, egia da eskutik ongi eta bixi ateratzen nahi zaiola, luze darabilki ezkerrakin ere bikain moldatu dela, eta hor nik uste Naroa jokaldin batitia joan dela ez, pixko pilota jetxina iko zion, eta ez da eskun behar bezala sartu. Maite saskira, pilota aztertu, epaiekin hitzein, eta pilota aldatzea erakido. Ikusko Saken, barkatu, Saken nola moldatzen den Maite hori bai da, guain arte gutxine induna, eta hasierako Sake hori ezker pareta deixenteki, baina gutxinez luze jarrita, bikain eskubiz, bosteko kuadro arte, hor Naroak ere eharki boleak enduz, Maite luze, zabalea pixkoat Naroak, Maitek zabaletik zabalea, Naroak pilota jetxi, Maite bipareta, eta tanto bikain, Maiten eskutik ez, horre egie da Naroak ikusi dula ez, luze jokatzen aizela eta oso aukera ona izan dela pilota jestea, baina Maite oso erne kasu hontan, beretokin bikain jarrita, eta eraman bakarrik ez, azken momentun bipareta, eta erabat ez usten harrapatu do Naroa bera, eta hasiera oso ona Maiten eskutik. Oso sake ona,
5 kuadro terdi ingurura, bikaine horre gainea sakera indar handikin joan da, ez? Hoixeitea joan da, ezker paretan sartzea, baina hor 5 terdi 6 kuadro ingurun pilota hilda utzi do, eta oso ongi Maite hasiera hontan. Hor pote oker xamarra indio, erdi-erdiko sakea, Naroak bikain erantzun, lauterritik Maitek jaso, orain eukiko do erasora pasatzeko aukera, oso luze, Maite boleaz, earki, Naroa bikain iriki, eta Maitek horrezin, ez? Hor Naroan aldetik oso tanto ona izan da, oso ongi moitu do pilota, Maitek boleaz saiatu da hor moitzen, baina ezkerrakin irikidun pilota hori abiadura haundin irikitako pilota izan da, eta hor Zabalen arazo gehiago Maitek, ez? Nik uste Naroak bideo hori bilatuko dula, ez? Maite moitzea izango da beretzat gakoa, oso hankageldin jotzen balin bado, ikusi delako fresko ateatzen zaiola hasiera hontan pilota eta bixi eman diola. Sake ona, lauterdi ingurutik Maitek bikain jaso, Naroa, Zabalea, Maite aiatuta dejada, luze, Maitek eraman, ezker gantxoz, Naroak jetxi, Maitek Zabaletik Zabalea luze, Maite bolea, Zabalea, Naroa hor jokaldi bikaine baino, hor Zabalea li alde indio, ez? Eta hasiera hontan osongi usten Maite bakiu bole horrekin, eta berak ere bazekin, ez? Mine indezakela. Gainetik pasatzea oso zaile delako, baina ez bakarrik defentsa lanen erabiltzeko, ez? Guaine Zabalea intentzio guztikin bota dio bolea hori, eta lau eta bi Maite aurretik. Sakea, erdi-erdin, Naroak jaso, Maite gantxoan bile, ongi, gantxo, ona ematen zuen hemendik, baino epaiek txartzat emando gutxigatik izango zen txarra, ez? Egia sake errematera joan dela, gantxoz saiatu dela eta gutxigatik alde indiola pilota horrek, baina oso erabaki ona izan da, ez? Aurrea joate hori, iaia tanto egin dio, baina Naroan zat sakea eta 3-4. Sake ona, 5 kuadrotik, Maitek eraman. Osongi gerri-gerrin jota, Maitek ezkerrakin jaso. Eta hor Naroa bai, hor mozten saiatzen nahi den oitan, nahi da geixio utxeiten, ez? Bi utxeite badauzke, pilota pixkoat jetxi behar hortan. Eta behar bezala jesten ez da asmatzen. Bost eta 3. Hor erdi-erdira, Naroak jaso, Maite boleaz, txokoratxostan bile, ongi Naroa, Maite gantxoz, hor zai ezen ez, konfiantzak inda bile aurrelari pare ez, boleaz baki oso ongi moldatzen dela, baina hor ezker gantxoz jokaldi zai ezen ez, hor gaina pixkoat Naroare tarten sartu zaio eta hor txokoan azken momentun utzi nahi izan do, baina naiz eta ideia ona izan, ejekuzia ez hain ona. Pelota aldatu do berriz Naroak, ikuste hasieran atera duen pilota atera dula berriz. Naroa sakera, ezker paretan asko sartu da pilota bai, baina Maitek oso ongi eraman. Gerri-gerrin jota, Maitek atzea. Boleaz berriz Maite, Zabalea. Naroak Zabaletik Zabalea, Maitek bildu. Ezkerrez txokoan, dejada bikaine Naroan eskutik oso ongindako jokaldi ez, aurrena
Zabalea asko behartu do, hemen Maitek ongi eraman do pilota, baino gero aukera eukidunen ezkerretik ezkerra indako jokaldie bikainen Aroan eskutik. Bosna markagaiun, oso berdin due hasiera hau eta politia ez ikusteko. Bik beraien ezaugarrik ongi baliatzen, ikusten da Aroak bagoen pilota geixo moitu nahi dula Maite hankageldin jokatzen ez eukitzeko, eta Maite berriz bere boleakin eta ireko jokoakin momentuz sendo. Sake osona, Maitek jaso, Aroak atzea, Maite erdibiden gelditu da, hor Zabalean aizun dejada baino ez zaio atera, eta hor gutxio Aroai ez, hor zulo ikusi do, bi pareta egiteko, baino ez zaio behar bezala atea ez, azken momentun, aukera oso politia zen hor bi pareta egitea, tanto izateko ere aukera eskuko zitun, baina ez du eskun behar bezala sartu. Eta Maite meritxu ere bada pixkoat ez, presio hori sartzea, oso horren jartzen da Maite, aire joko horren bile, orduan tanto egin nahi balin badiozo bakizore ongi bukatu behar duzula, ongi ajustatu pilota, eta hortan batzutan utxegitia pilatzen da. Errestonan Aroak, boleaz, ezkerparetan, Maite, atzea bikain, gerri-gerrin jota, lau terdiko arrastoan bile, oain ezker kantxoan bile, zabaldu, behartu Aroa, eta horre indarra handi gabe zabaldu do, pilota, baino egie da Aroa hor pixkat hankakin koordinazioa galduta iritsi dela, eta azken gerri golpe hortan ez dula asmatu ez. Nik uste zalantza gehiago daula Aroangan, Maitengan baino ez, Maite bere abeintzat konbentzitsuta egiten nahi da, pilota guztitara bere erabaki horrekin joaten nahi da, eta horrek ere lauterdin asko balio do ez, Aroak zalantza gehiago, edo Aroi zalantza gehiago ikusten zaio pilotaka da bakoitza aukeratzeko garaien, eta hortan Maite sendoixio hasiera hontan. Luze-luze, Aroak bai oso luze. Ongi hor ezkerpareta bilatuz, bikaine horrez, horrei ez da erantzuteik ez, hile edo bizin ikusten Aroak jokaldi hori nahi zula, hobiki ezin da inez, hor ezkerraken indun jokaldi hori, eta merituz tanto bikaine. Bete-beteko partidue, 6 eta 7. Ezkerpareta asko joz, Maitek eraman. Sotamanoz, biginkan bildu Maitek. Oin boleaz ez berriz sotamanoz, atzea, ongi. Hor ezkerrez jarriko da Maite, txokoan deja da. Aroak jaso eta hor bai engainatu dula ez, horre bi pareta ingotezun eskuinea aurreneko pausoa inez zeuken Maitek. Hor ezkerrakin indun jokaldi hortan pixko bere buru esaldu do, eta gero Aroak bikain ez. Luze-luze eta guain Aroa da berriz ez, partidun sartu da. Bere aukerak ongi baliatzen, igual Maitek aurrea xeuzten dio pilota, saketik agintzen hasten delako, eta guain bigarren pilotaka da haueki baliatzen Aroa bera. Sake ona, bikaine errestoa Maiten eskutik, Zabalean Aroa, sotamanoz, ez tor biltzeik izan, arro, Maite boleaz bikain, ezkerparetan sartuz, Aroak zabaldu, Maitek deja da, Zabalen, bikaine, oso ona horre, Zabalen indun. Dejada hori ez, hor ongirikitako pilota izan da Aroan eskutik, baina kontraerasoan indun dejada, inongo aukera gabe utzi do Aroa bera ez, Zabalen indun dejada horrekin. Aurrena defentsalanen bikain eta erasoan zesanik ez.
sake ona, 5 kuadroan bile, ezkerpareten, Naroak eraman, dejada hor txokoa baino ez du asmatu, buruz gain pasatzeko pilota Naroak, eta hor bai, horre beste erakitan ongi ikusi duen bezala, oengoan dejada hori ez du bat ere asmatu ez, autun behintzat horre txokoan oso arro utzi do, eta Naroak bikain hor buruz gain pasatzeko baliatu do pilota hori. Sakera Naroa, sake hona txostan bile, Maitek bikain eraman, gaina luze, 4 kuadrotik Naroak bikain bildu, Maite eskubiz, bere bururi denboa emanez, Naroa bikain, Maite boleaz, txokora, Maite iritsiko da, eta biparetai nahizun horrez, ongi iritsi da, egia da aurreko pilotak adan desente behartu dola, eta hor txokora nahiko ongi iritsi dela, eta ez ziola berriz eskura eman nahi, eta hor pipareta iten saiatu da, jokaldi zaie da, eta ez zaio oengoen atera. Ikusten da bi pilotarik fisikoki ongi prestatuk daudela ez, hasiera gorra eman dioa 9 eta 8 badizte marka gaiun, eta hemen inorrek ez du atxedenik eskatu nahi, eta partidu polite eskaintzen bi pilotarik. Sake motza, ongi Maite restoan, Naroak kankata bikain, Maitek jaso. Horre ezkerretik ezkerrean ikuste jokaldi nahi zula ez, iriki baino gehiago indarrakin ezkerretik ezkerrean eman nahi zion pilota horrei. Maite horre, zabalea pausua inda zeolako, baino txapara alde indio, eta berdintasun handie momentuz markagaiun. Sakera Maite. Sakea luze terdi ingurutik, Naroa bikain erantzun, bolea ziarriko da Maite, zabalea, Naroak zabaletik zabalea bikain, sotamanoz Maitek eraman. Eta hor pilotak da oso Naroan eskutik ez, aurrena zabalen asko behartu do, eta sotamanoz sartu behar izan do Maitek, ongi eraman do pilota, baina gero ezkerparetan indarrez moitu do, eta hor zaiezen pilota hori eramateko. Guain Maitek atxedena eskatu dula, 10 eta 9 aurretik Maite bera, hor atxedena Maitek eskatue, pixkat, botileroan autu ez duein, Maitek ez, Naroak beti horratxe izaten du ingurun, Eduardo gure argazkilarie izan hoi da, eta hor dago ez, sietik ez, baino azken aholkuk entzuten Naroa bera bere atxen eskutik, azkenen kanpotik beti gauzek ezberdin ikusten die, eta Maite bere lana ere ongi iten ez, momentuz bere aukeretan sinetxiz, markagaiunde oso estu dizte, eta partidu irekie, eta lehen partidu negie da bigarren zatin hautsi dela gehiago, eta ohiko izaten dela ez, bigarren zatitik aurrea pilotarin batek partidu eusteko aukera gehiago izatea, baina momentuz oso berdin du partidu eta 10-9 Naroa aurretik. Naroa presakerako. Botei ongi erain, 4 kuadroan bile joan. Hor bote txarra indio eta, falta izango da, hor bote kaiskarra indio. Ez dio bate parte honeko boteikin. Eta oso aurren gelditu zaio pilota hori ez, eta eskunez sartzekin falta indo Naroak, eta, Maitentzat ernasgunea.
Sake ona berriz ezkerparetan ongi sartuz, Naroak eraman. Maite, ongi, hemen lauterdiko arrastoa bilatuz. Naroare bai, Maite boleaz, txokora. Horre ona zen jokaldi hori ez, horre ezkerrakin anguloa bilatzen nahi da. Baina, guaingoan zabaleko arrastoan zabalera gilloan zaio ez. Ameika eta Mar, Maite Sakera. Sake berriz ona, bosterditik Naroak bikain eman, Maite iren bile, hor pixkoa zabale joan zaio. Ongi oain defentsa lanetan, aukerako pilota Naroak, atzeatzea, Maite boleaz. Ezkerrakin eraman, berriz ezkerrea, Maitek, bipareta ezkerrakin. Naroak zabaletik zabalea, Maite bolea zabaletik zabalea. Bikain jetxitako tantoa horre oso tantona ikusi du ez, Naroak bikain moitu do pilota, Maite defentsan lan bikain einez aireko joko horren bile joan ez, baina azkeneko hau bikaina izan da ez, horregia da eskue sartzeko aukerare izan dula Maitek, baina oso pilota zai ezen eramateko, eta bikainen Naroak lortu duen tantoa. Sake ona, ezkerpareta sartuz, Maite ongi errestoan. Naroa ongi ezkerparetan bile, Maite bolea bikaine, Naroak eraman, horra aurre indu Maitek, eta oso ona indun jokaldi ez. Erakitasun handik nahi da jokatzen, eta tantau bikaine izan da ez, batez ere boleakin nagusitzen hasi da, eta gero, aurrelari hobenak ere firmatuko luken pilotak adakin ireki ez. 12 eta 11. Denak inun gogoa Maite lauterdin ikusteko, baina men nik uste pilota zalen arten irri murritz bat ere badaola ez, gauzua da jokatu nahi izatea hemen ateratzea, baina maila haundin jokatzen nahi da ez, eta meritu horire eman behartzaio ez, galdu edo irabazi. Oain pelotan bile joan da, baina zabalen osongi utzi, Naroak bikain jaso, Maitek bildu, Naroak ezkerrez, eraman, beste aukera bat Maitentzat, deja txokoa, baina bere buru eskaldu do, ongi Naroa, Maitek eraman, Naroak luze, Maite bolea zor pixko traba, zabaletik zabalea, eta tanto, ez. Nik uste Naroa dela aurreneko harrituta daula pixkoat Maiten jokukin, ez. Oso gainen dauke, ez dio arnasa hartzekore denboik ematen, erabat aurrea ikendo pausoa, eta, oaingoan zabalea indako jokaldi hortan, Naroa bertan zen, baina ezin izan do eraman, eta meritu ez, goaine tantontan Maiten aldetik. Venga, Jarritxo! Sakera Maite. Oso sake ona, bikaine erantzunen Naroan eskutik, zabalea berriz ebolea, Naroak bikain etxi, Maitek jaso, ezkerrez bikain, Maite boleaz, txokora, bikain Naroa, ia buruz gain pasaz, baina hor boleaz defentsa hundie Maitek, bikain iriki, Maitek jaso, Maite ezker gantxoan bile, eta hor, gehi hori ezin zaio eskatu ez, hori ateazki hori ez, esan nahi du, defentsa lan bikainein behar izan do Naroak osongi moitu dolako pilota, eta horre harki joan da berriz, gantxo horren bile, baina, zabaleagi alde indio, eta erritmo hundi nahi di ere bai jokatzen bi pilotarik, hori ere aipagarri da, hemendik tikitaka bizi-bizin dabilkie pilota, Naroa ongi moitzen, baina ezin gainetik pilota pasa, eta Maite
airera joanez momentu oro, ez? Ezker paretatik atea ingo da pilota hoi, Maitek luze. Naroak zabalea. Maitek ez horre... Nik uste berak ustezuna baino bote txikixegoa indiola eta azken momentun baliteke berake jokaldi saiakeran bat izatea ez, baina nik uste hor bakarrik eramatea joan dela ez, eta horrez dela eskun behar bezala sartu. 13 markagaiun, eta oso partidu bixi eta gorra ez, ikusiko hemendik aurrea fisikoak gire nola erantzuten duen bi pilotarik, egie da, Naroa berare songi prestatutako pilotari dela, eta Maitere, zesanik ez, baina egie da, hemendik aurrea zer ikusi eukizakela. Bikain Maite errestoan, ezkerrez Naroa, hor altura hundikin, Maite bolean bile, hor atzeak atera nahizun, ez du asmatu, berriz bolea, zabalea, bolea beste bat, Maite ezkerrez, ez, hor boleaz ongi moitu do pilota ez, zabalea, txokora, motzen, hor, bere aukerak izan ditu, Naroak bikain defenditu du hori atzeratuz, eta hor, ikusten da ez, asko saiatzen nahi dela aireko joko hortan, boleaz badakiu ikaragarri ongi moldatzen dela, eta gero, zaie da ez, beti lan zaiek di ezker gantxoz, hortik aitzea, saiakera ite nahi da, baina igual hor, zailtasun geixeo ez, erasora pasatzeko. Eta Naroak, bere lana onginez, 14-13 horretik jartzeare lortu du. Maitek luze-luze, osongi lauterdiko arrastoan bile, Naroa bikain, altura eman da bere bururi denbora emanez, bolea ona Maitek, bikain Naroa txokotik txokora, Maitek jaso, horrekiko du bukatzeko aukera, Maite ezkerrera irez, eta hortxe ez, oantxe aipatzen eginena ez, aurre joaten da denatan, eta hor ezkerra irez, ez zaizkio nahi bezala sartzen nahi eskunez, gainea, ez da bakarrik eramatea joaten, baizik eta aldunen zabaltzea ez, eta hor lan zaiek die, eta Naroa bagoain pilota ongi moitzen ez, aukera dunen pixkat arrotu pilota, bolea hori kendu, eta batez ezker pareta hori bilatzen ez. Maite boleaz sartu ez dadin, eta hor ikusten da min gehiago iken diola ez, ezker pareta hortan. Oain, botilleroare urbildu zaio, leheno hor jardun diez kontrakantxan, oain, bere tokirare jorri zaio, eta oain ikusten da Naroare pilotari asko ematen nahi dela ez, badakilako, gauzek zai jarri zaizkiola, edo jartzen nahi zaiola Maite bera, asko estutzen partidu untan zehar, eta berak bere indar guztik eta baliabide guztik atera barra dauzkela partidue aurre ateratzeko. Prest pilotarik berriz kantxan. Naroantzat sakea eta 15 eta 13 aldetxo polite. Bi tantoko aldetxo hau 22 biden, eraki horra ez nuke esanen. Partiduen nola din ikusita, baino polite 22ko bide hontan. Erdiko sakea, Maite luze erantzun. Ongi Naroa, ezkerretik ezkerrea saiatuz, Maitek berriz luze, ezker pareta bikain bilatuz, Naroak bere bururi denbora eman da ongi atzeatu, Maitek bisitxeo, Naroak jaso, Maitek eukidezake hor aukera, bi pareta, oso ongi zabaleratuko da, baina hor Naroak, hor Naroak bikain bildu do, horre ematen zuen tantoa, erdin ez eukela Maitek ez, asko zabaleratu delako Naroa, baino hor eraman indo ozta, eta gaina eramante horrekin ezkerparetan asko komplikatu zaio Maiteri, eta tanto ona
naroan aldetik guain, eta 6 eta 13, hiru tantuko aldetxoa markagailun. Zabaletik zabalea, naroak bai, horre erdi utxen, Maitek moztu txosta bilatu, zenaro ezkerrakin bikain, ezker gantxoz berriz, eta guaingoane kanpoa, ez? Hortxe, falta zaio ez, ongi joaten da bile, ongi sartzen du ezker gantxo hori, baino zabaleko arrastoakin borrokan da bile, ez? Hor ez do, suerte handik euki, egia da, ozta joan dako pilotaka da batzuk izan diela, baino gehienak naroan alde hori dienak, ez? Eta alde txori markagailun guain lautanteko alde hori arnaz gune polite naroantzat, eta Maitek lanen seitu beharko doa partidu gogortzen saiatzeko. Ezkerpareta askokin, Maitek eraman, txokoan dejat da, Maite iritsita berriz dejat da, naroak jaso, horreukiko daukera Maitek, bipareta ona, naroa iritsiko da, Maite boleaz, bitain bildu sotamanoz, eta oso tanto ona, ez? Bai erasoan, bai defentsan, bi pilotarik bikain, horre naroak aukera eukido, baina Maitek eraman, eta hor eraman baino bakarrik ez, hor erdi sotamanoko posture hortan tanto itea joan da, eta erabakitasun haundi horrekin segitzen do, ez? Nik uste askotan esaten dula ez, ze garrantzitsu den pilotan bile joatea, gaurkoan Maite denan bile joaten nahi da ez, sartu edo atera, erabakitasunez jokatzen, eta horrekin tanto desente pilatze. Sakea, ezkerpareta gehitxokin, naroak eraman, bolea bile joango da, hor utzi nahi izan du, baina ez do asmatu, buruz gain hor ez dakit Maitek pasa esan do ez, eta epaiek ezkenen usted pasa eman dula. Usted pasa eman dula ez, horre zalantza egon da. Maite berak eskatu do. Bai, pasa eman du azkenen horre. Pelota aukeratzen, oain Maite bere pelota. Maite pelota aldatu do ez, oain berea ateatzeko aukera. Leheno temporada beste pelotakin ibili da, oain egida saskira joan dela eta beste pilota aukeratu dula. Hor sake Maitek. Hor aurrenekoan dejada ikia joan da ez, oain arte luze jokatzen nahi zen, etzen autu txarra jokalde pixkoat aldatzea ez, beti atze xamarren daukelako naroa, eta gainen izan balitz nik uste igual erreakzionatzeko denbo gutxi eukiko zula naroak, baina bi jokaldi badauzke bide jadakin txapara alde indizkionak, eta etzen igual garaie egokina, gainen izan ezke igual kontrako esango ginuke, baina 18 eta 15 naroan alde. Berriz aire milen Maite, baina hor zabalea nahizun, eta hor txeai da ez, jokatzen nahi den modun, oso erasokor ikusten nahi ganontan, hori dauke ez, asmatzen dunen bikainek, tanto bikainek ikusizkiula eta erkiai dela asmatzen, baina beste batzutan, zabalea, behintzat zabaleko arrastonekin borrokan dabilela, eta naro igual, bere jokalditan eta gehiegi arriesgatu gabe oso sendo jokatzen, berea seguro goiten, eta momentuz nahikoa ez, markagailun aldekin joateko. Ongi luze, lauko arrastotik eraman, hori moda pilota, dejada txokoan, osona ez, horre
igual naroak txosta jokotezun pixkoat zabalexio espeat itxin dio pilota horrei, baino ongindako jokaldia izan da, eta gaina ezkerparetan itxatxita joan den jokaldie. Masai eta 19, berriz Maiten pilota kantxan, eta aukera partidun sartuta seitzeko. Erdierdiko sakea, bikain erantzun. Naroak, boleaz, txokora, naroak bikain, ia buruz gain pasaz, Maite katzea eta arro-arro. Oain ezkerpareta bilatuz, Maite ongietorrita berriz ezkerpareta bilatu. Boleaz eraman, aukerako pilotan naroantza, deja da txokoan, Maite aiatuta zabalea. Epa, hor berriz ez, bai, nik uste txapaio dula hor iskineko ertzori, hor batez azken puntu hortan botek oso zabala indulako, ez, eta hor iskine jodun jodulako izan da, eta bueno, hoxe ez, aldetxoa Maitek zabalea botatako pilota hoitan dago, eta sakea naroantzat, 20 eta 16 aurretik. Sake ona, ezkerparetan sartuz, Maitek eraman. Naroak zabale aurrenekoan oso jokaldi ona, Maitek eraman. Oso ongi bildu, Maitek, ezin, oso ongi moitu do pilota naroak tantontan. Meritunez, hor zabalea oso ongi irikido, eta Maitek oso pilota zai eramando, ez? Zai ezen pilota gaina gero oso zabaletik txokora joan barri izan dut, eta hor ja koordinazioa pixkoat galduta iritsi da. Eta 21 garrena naroantzat eta partidu eta puntue irabazteko aukera bikaine naroantzat. Venga, Sarritxo, inistu! Sake bikaine, ezkerparetan asko sartuko dena, Maitek atera, naroak partidu bukatzeko aukera, hankata jokatu, Maitek jaso, beste aukera bat, hankata ezkerpareta bilatuz, Maitek eraman, boleaz, eta hor bai txapazpira alde indiola, ez? Nik uste partidu haundi eskaini diutela bi pilotarik, naroa baginekin ez, lauterdin jokatzeko doaiek baditola, egi edaba Maite bera baino urduri gore igual ikusi dula hasieran ez, Maiten jokukin pixkoat nik uste zalantzan ez, azkenen nik uste zula esperoain erasokor jokatzea Maite berak, eta bueno, hor oso gainen jokatu dio, eta min egiten zuen ez, airez jarrita, pilota ongi moituz, boleaz, nik uste Maiteke partidu bikaine jokatu dula, baino hor batez ere zabaleko arrastoan ozta alde indion pilota hoik, izan daitezkela markagaiun alde isladatzen duen pilotakadak dena den, partidu oso polite eskaini diute bi pilotarik, behintzat kanpotik gozatu du, eta guain ikusi beharko, zer kontatzen diuten beraien sentsazioak aituz. Ikuste, naroa bera pozik honen dela behintzat garaipena eta puntuen lortu dulako, eta Maite berriz, naiz eta galdu indun partidukin pozik honen dela. Naroa, zorionak hasteko. Sufritutako partidu ez, nik uste, denak inun gogoa Maite lauterdin ikusteko, baina nik uste zuztene hasiera hontan harrapatu gaitola, oso ongi moldatu delako, eta hortxe ez, batez ere presio asko sortzen zulako aireko joko horrekin. Eskerrik asko, esan dezuna, aire eskortzizioan. Eskerrik asko, esan dezuna, aire eskortzizioan.
Gero, oingoa, bai, eskerrik asko, bai, esan dezuna. Hor, airez jotzezunean nahik izton bote okerra egitezian, beak orduan demora guztian aireza izan jotzen da, ni demo guztian, bai, nintzen ondo kolokatzen da, orduan, bai, ezin nion agindu, hor, hasieran hasi nahi zenian txapagainekoa bilatzen, ba, pilua falla ditu, eta gero ja azkenian, ba, gutxi arriskau, eta altura gehiago ematen hasi naiz, eta, bueno, nola altura ematen nion, ba, bea kantxa erdian jartzen da, hor, airez ni moitzen nindun alde bat eta bestea. Bueno, baina esan duzuna ez, azkenen, bueno, lanen seituzo oso partidu berdindu izan da, Amairunare joan zate, eta hor pixko eta ustea lortu zonik uste horregatik, ez? Luze xeo jokatzen hasi za, ezker paretare gehiago bilatzen zinon, eta boleare kendu diozotan ikuste hori eraki horra izan dela. Bai, hori, gero ezker pareta bilatzen hasi naiz da, gantxua egiten hasi da, eta hor igual, ba, erdiparian gehatze zianak gero eskubirak abatatze zian, da ez ustian harrapatze zian, baina bai horregile esan, bigarrengo erditik aurrea beak, ba, kanpoa gehiago juntze esko, horiek barruan izango zian, ba, tanto izango zian, da, ba, nire zorionako kanpoan izan dira, eta hor ja partida utzi da. Bueno, Naroa, txapelketa jasirona, ligaxka da, baina, bueno, beti garrantzitsu izaten da puntuk eskuratzen joatea, lehenengoa badaukezo, eta, bueno, guain datorreneako behintzat lasaixio kantxaratzeko aukera. Hori da, esan dezuna, ba, Lauterdiko txapelketa jokatzeko gogoz nago. Tanto zaila izan da, manekin Maitek frontoien askoak oso ondo ezagutzeu. Da, Maite irabaztekotan ba gogortu behar nula, eta baino hurrengo partidak egorra tokatzea eta lanian segi berka. Oso ongi, zorionak Naroa, eta aurren arte. Eskerrik asko. Bueno, Maite, mile partidutan ikusi zaitu, Lauterdin aurreneko aldiz ikusi zaitu gaur. Zure urduritasune eukiko zinun gaur partidu hau jokatzeko, baina nik uste bikain erantzun dozola ez. Ege da, garaipena ez duzula lortu, baina gauzeko oso zaila jarri dizkiozula momentu askotan Naroari. Sí, la verdad que hace muchos años que yo no jugaba de campeonato un 4,5 y la que verdad que bueno, con esa responsabilidad que llevaba pues me he sentido bien, estaba a gusto. Pues bueno, fallos que he cometido que es lógico también, pues al final muchos años también como zaguera sin medirme en estas distancias, pero bueno, el saque yo creo que he hecho bien. En las jugadas también al menos le he movido, no he dejado, no le he entregado ahí todo el rato, me he defendido también un poquito con la volea. Los ganchos me han ido peor, el querer abrir, pero bueno, es el primer partido y la verdad que contenta. Bai, hortxe igual ez, egeda boleakin ba konfiantza asko daukezula, gaur beti aurre egiten zinun paus hori eta ezker gantxoz asko saiatu zala, baino egeda ba zabaleko arrastorrekin gaur burrokan ibilizala batez ezker gantxoz, ez? Sí, igual eso, pues al final es también el coger el sitio, el moverme un poquito más y ya que tengo la volea, pues haber el entrado también de volea, sin necesidad de ese gancho, pero por querer moverla, pues bueno, a veces esto no te da tiempo ni margen para poder rectificar ahí y es la decisión que tomas, tienes que llevarla y bueno, hoy a mí ahí no me ha salido, pero he llegado hasta el 16 y la verdad que contenta. Bueno, azkenen txapelketa hasiera ona, ligaxka da, ligaxkak aukera ematen du borrokan saitzeko, gaina markagailu gure zerikusi badauke eta 16 lortu dozo. Orduan ba bueno, urrengo partidutarako ere pentsatzet konfiantzakin eta guain ja ikusita ba estreinekoz ba moldatu zaitezkela eta oso ongi gaino, ba konfiantzakin urrengo partiduri beide. Sí, eso es, ahora preparar el siguiente, el volver a meter unos entrenamientos aquí en esta distancia y bueno, a seguir. Yo para mí, pues bueno, con la edad que tengo y el tiempo que llevaba sin hacerlo, es todo un orgullo el poder estar en esta chapelqueta y con todas ellas. Y bueno, ahí está Naroa Aguirre, pues tiene muy bien cogido también esta medida y bueno, hacerle sufrir pues ha estado muy bien y a seguir a por todas las demás. Vale, ba Maite eskerrik asko eta urren arte. Eskerrik asko zuri. Bueno, ba, hauxe gaurkoz Olaberritik eskaintzeko ginuna, egia da, bueno, bi partiduk asegaituela ez, lehenengo partidu, ba, bueno, nik uste natale nagusixio izan dela, bigarren zatin batez ere, ba, bueno, latzen eskuineko esku horrek ez zula behar bezala funtzionatu, ba, pilotan basartu zaiolako, eta bide honetik eramando partiduen atalek, eta bigarren partidu parekatu goa ez, 13 arte oso berdin due, bi pilotarik irabazteko aukera hundikin, eta, bueno, Naroa ba bere maien eta Maitek ba harritu gaito berriz ez, Lauterdin ez ginun ikusi, maile handin jokatu du eta bueno, hemen da ore bai esanez ba gerra emateko etorri dela, horrek txapelketari plus bat gehiore jartzen dio, ligaxka formatua da, hasi besteik ez gain, hasi que bueno, datorren asten plazer baduzue, beste bi partidu politekin etorriko ga Olaberrira eta ordu arte, ba bueno, arratsalde onona pasa.